Bueno, Woman Sarea hasi zen 2013ko azaroan jarri gendun martxan, proiektu europar bat da, non bere helburua da Euskal Herriko emakume ekintzaile eta profesionalekin nolabait dinamizazio edo sare bat osatzea. Orduan, lehiaketa eta proiektu honen bitartez, Euskal Herriko emakume ekintzaile eta profesionalengana iristeko iharduera ezberdinak abiarazi ditugu. Hasiera baten lehiaketa izan da, zuk esan duzun bezala, eta urtarrilaren 31an sarien ekitaldia egin genduen. Komentatu, lehiaketa azaroaren lautik 2014ko urtarrilaren 23 bitartera jarri genduen martxan, guztira 17 proiektu aurkeztu dira, eta sarien ekitaldian banatu genituen guztira 4 sari. Saridunak die 4 proiektu, zehazki Gipuzkoan 2 proiektu saritu ditugu, eta Bizkaian beste 2. 4 kasuak edo 4 proiektuak die berrikuntza eta arrakasta kasuak arlo ezberdinetan, batetik bai landa eremuan, bai enpresa kudeaketa edo enpresa arloan ere beste proiektu berritzaile bati ere saritu dugu, ondoren ere bai zientzia munduan dabilen beste proiektu bat, eta amaitzeko ere nolabait ondarearen kudeaketan edo oso proiektu berritzaile bat ere aurkeztu dute Bilbotik. Orduan 4 saritu hauek biziarekin batera eta beste hainbat kolaboratzaileekin Bruselasea joateko aukera izango dute, eta bertan konferentziaren izenburua izango litzateke emakume ekintzailetasuna krisi testuinguruan. Orduan emakume ezberdinagoaz, ikuspuntu ezberdinetatik landuko deguna emakume ekintzailetasuna, bai estatu mailako enpresa profesional ezberdinekin eta baita ere Euskal Autonomia Erkidegoko pertsona saritu hauekin ere. Komentatu, proiektu europarra edo izaera hori ere, Europako Parlamentuari ere berari esker izan dela saritu hauek emateko aukera eukitzea. Zehazki Iñaki Irazabalbeitia eta Marije Cornelisen beraiek izan die pixka bat, aukera hau eman dioten ere biziari nolabait kasu hauek edo esperientzia hauek ezagutarazteko Europako Parlamentuan.